Ostiral astronomiko honetan beti bezala hasiko gea efemerideekin. Ikusiko dugu urriaren zehar ikusgai egongo den zerua, hau da konstelazioak, planeten egoera eta ilargiaren faseak. Gai berezi bezala Mar Bakerorekin elkarrizketa bat izango dugu. Mar Bakero da JPL-en lan egiten du ingeniero bat eta bera izan da Cassini sondaren hegaldiaren arduraduna eta berak kontrolatu ditu Cassini sondaren azkenengo momentuak. Orduan, kontatuko digu pixkat nola izan den misio honen bukaera. Eta bukatzeko, beti bezala ikusiko dugu gure departamentuko astroargazkilariak egin dituzten argazkiak azkenengo hilabete hontan. Orduan guztiontaz jakin nahi baldin bazute, etor zaitezte ostiral hontan, irailak 29an, arratsaldeko 7:00 Zaurragako egoitzara. Espero zaituztegu.